sare hau sortu zen iaz, pixka bat bairudikatzeko ze Iruñean dagoen ba, nahia aldatzeko San Ferminak, Iruñeko jendea gara, Iruñeko pertsonak eta taldeko satuta, eta azkenean guk ere San Ferminak disfrutatzen ditugu, baina uste dugu badela garaia zezenketekin amaitzeko. Orduan, bueno, bigarren urtez bai batu gara, gaur hemen gaude Iruñeko udaletxe plazan kontzentra egiten, eta bueno, azkenean gustatzen duguna da zezenak ez direla jaio gu dibertitzeko, zezenen bizitzak merezi duela respetua, eta orduan Iruñean egiten zaiena ba, erabat injustua dela. Egoera honen aurrean eskatzen diguna da udalari izatea zezenketen aurkako jarrera, herri mugimenduari ere referentzia egiten diogu esanez, ba ez joateko zezen plazara, badakigu ere edo askotan entzuten da peinetan barne hausnarketa bat egiten ari direla eta eskatzen diogu ba ja jarrera bat izan behar dutela, hasi behar diela zezenketen kontrako jarrera lantzen eta ba azkenean iruindarrak garenez iruindar orori ba eskatzen diogu bat egitea zezenketen aurkako mobilizazioetan eta zezen plazara ez joatea. Que el ayuntamiento apueste por unos Sanfermines sin corridas de toros y que excluyan las corridas de toros del programa. Animamos a las peñas a que avancen en la reflexión interna que ya han comenzado sobre las corridas, ya que su papel en la Plaza de Toros es determinante en este debate. Pedimos al Movimiento Popular de Iruña que haga suyas estas reivindicaciones y se posicione en contra de las corridas de toros. Por último, hacemos un llamamiento a toda persona de Iruña para que deje de acudir a la Plaza de Toros. Es el momento, no a la tauromaquia.